Bigarren atal honetan kontuan hartuko duguna izango da A atalean lortu dugun balioa, KS-rena, estrontzio sulfatoaren disolbagarritasun biderkadura. Eta zergaitik, egiten den galdera da ia disoluzio bi hauek nahazten ditugunean, hau da, A disoluzioa eta B disoluzioa nahazten ditugunean, ia C disoluzioan nahazten honetan eratuko dan auspeakinik ala ez. Dakizunez, auspeakina eratzeko gertatu behar dara da biderkadura ionikoak gainditu behar duela KS-ren balioa. Hau da, zein izan daiteke kasu honetan ager daiteken auspeakina. Disoluzio honetan sortuko dira sodio katioiak eta sulfato anioiak. Eta disoluzio honetan estrontzio katioiak eta kloruro anioiak. Eta horrek danak elkartuko dira nahaztean. Sodioa, sulfatoa, estrontzioak eta kloruroak. Baina jakin behar duguna da zein dan sulfatoen kontzentrazioa eta zein estrontzioen kontzentrazioa. Zergaitik? Dakigulako estrontzio sulfatoa oso gatz disolbagaitza dela, bere KS-ren balioa txikia dalako. Beraz, auspeakina eratzekotan, bera izango da eratuko dana, estrontzio sulfatoaren auspeakina. Beraz, idatziko ditugu erreazioak gertatuko direnak. Nahaztean gertatzen da sodio sulfatoa eta estrontzio sulfatoa elkartzen direnean disoluzioan, eratuko direla sodio katioiak, uretan sulfato anioiak, uretan estrontzio katioiak eta kloruro anioiak. Begiratu nola koefiziente estequiometrikoak kontuan hartu behar dira, binitako bi eta bi horiek erreazioa doituta geratzeko. Behin hori idatziko duguna da, eratzekotan auspeakina estrontzio sulfatoarena izango litzatekela eta estrontzio sulfatoaren disolbagarritasun biderkadura dakigunez beti da solidoak disolbatutako gatzarekin eratzen duen oreka. Eta oreka horretan disolbatutako partea agertzen da katioia eta anioia disoziaturik. KS, hau da disolbagarritasun biderkadura, oreka konstantea izango litzateke estrontzio eta sulfatoaren kontzentrazioak. Baina guk KS balio hori ezagutzen dugu. Hau da, ezagutzen dugu zeintzuk diren biderkadura kontzentrazio maksimo horiek biderkatzen ematen duten KS-ren balioa. Baina guk jakin nahi dugu auspeakina eratuta dagoen ala ez. Horretarako guk biderkadura ionikoa kalkulatuko dugu. Eta kalkulatzeko biderkadura ionikoa kalkulatu behar duguna da zeintzuk diren sulfatoaren kontzentrazioa eta estrontzioaren kontzentrazioa disoluzioan. Kasu honetan ez ditugu volumenak ezagutzen, baina badakigu disoluzio biak volumen berdinekoak direla, beraz, volumen totala bikoitza izango dela, 2V moduan ipiniko dugula. Zein izango da A disoluzioan, A ontzian, sulfatoak izango duen kontzentrazioa,
0,02 molarrekoa. Eta B ontzian estrontzioaren kontzentrazioa izango da 0,01 molarrekoa. Baina C ontzian kontzentrazio horiek zati bi egingo dira, zergatik volumena bikoiztu egin dalako. Beraz, sulfatoaren kontzentrazioa izango da orain izan dugunaren erdia, hau da 0,02 zati bi, hau da 0,01 molar. Eta estrontzioaren kontzentrazioa izango da 0,01 erdia, hau da 0,005 molarrekoa. Kontzentrazio horiek biderkatzen baditugu, hau da, sulfatoaren kontzentrazioa eta estrontzioaren kontzentrazioa biderkatzen baditugu, biderkadurak ematen du 0,01 bider 0,005, hau da, 5 bider 10 ber minus 5. Eta hori KS-ren balioa baino handiagoa da, ze KS, goian esan dugun moduan, da 3,23 bider 10 ber minus 7. Beraz, hauspeakina eratzen dela, ondorioztatzen dugu. Bai, hauspeakina eratuko da.